Eta erudun sentitzen zara bideokerretik utxegiten baina ahul sentitzen zara elmuga atzean ezin eta erudun sentitzen zara bideokerretik. Martxoak 8an zaintza lanak erdigunean jarriko ditu mugimendu feministak, zehazki emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat. Sektore feministotako milaka emakumezko protagonistak izango dira 8an, besteak beste, adineko egoitzako langileak, osakidetzako garbitzaileak edo etxez-etxeko laguntza sektoreko beharginak. Izan ere, egun, sektore maskulinizatu eta feminizatuen arteko soldata arrakala 80%era iriz daiteke eta zaintza sektorea guztiz feminizatua da. Hala mugimendu feministak zaintza eredua eraldatzeko dena dagoela aldatzeko aldarrikatuko du. Bestalde, Jaurlaritzako Lain sailburu Idoia Mendiak berriki egin duen proposamenaren inguruan, hau da, 2024ko martxoak 8 jai egun izatea, mugimendu feministak dio momentuz M8 borrokatzeko eguna dela eta ez ospatzeko. Guk argi daukagu alde batetik mugimendu feministarik gabe ezin dela inolako ez da instituzionalizaziorik ez da legegintzarik egin. Mugimendu feministaren lanketa horretaz apropiatzen direnetatik gu erabate aldentzen garela. Eta bueno, debate ezberdinen inguruan guk argi daukagu beste justizia feminista baten alde egiten dugula, urte askotan egin dugula horren inguruko erreibindikazioa, horren inguruko hausnarketa, kalera urten galera, eta zentzu horretan guzti hori kontutan hartzen ez duen instituzioekin bat ez gatorrela. Horretatik aparte, bueno, guk argi utzi ditugu zeintzu diren gure aldarrikapenak eta beraz, eztabaida irrelevantetan ez gara jauziko, guretzako aurtonez, bada zaintzaren problematika erdigunean jartzeko unea, bai da eraldaketa sozialerako bidea eraikitzeko unea, eta guretzako feminismoa eta martxoaren 8 aldarrikatzeko eta borrokatzeko egun bat da, eta momentuz eta urte batzuetan ez da izango ez ospatzeko egun bat. Orozkoko Madres Mercenarias egoitzako langileek aseteko greba abiatu dute LAB eta ESK sindikatuek deituta. 2019tik lan baldintzak izoztuta dituztela azalatu dute eta enpresak proposatu dien soldata igoera, 1,6ko soldata igoera lotsagarritzat jo dute beharginek. Egoitzan 43 beharginek dihardute guztiak emakumeak eta adimen desgaitasuna duten 73 emakume zaintzen dituzte. Sektore publikoko beharginen baldintzak guztiz prekarioak direla adierazi dute, esaterako 900 eta 1000 euro arteko soldatak jasotzen dituztelako. Horrez gain enpresak egoitza ixtearekin mehatzatu diela adierazi dute. Eta egoera horrela Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna exigitu diote lan gatazkan, egun alde batera begiratzen baitu. IPC-aren igoera, jardunaldia 1648 ordukoa eta batez ere existea, zentroa, zemojak badoaz eta esan digute ez baduten bere negozioa, koketzen artean ipinita, erosten, beraie joango direla eta zentroa itxi egingo dela. Foru Aldundiak beste alde batera begiratzen du, uste dugu berak lagundu behar digula, monjek hitzarmen badaukatelako Foru Aldundiarekin eta monjei dirua Foru Aldundiak ematen dio. Bestegunean matxar bat eukin genuen beraiekin eta proposatu ziguten 1,85ko igoera bakarrik. Eta oso gutxi dela iruditzen zaigu, lotsagarria. Macronen gobernuaren pentsio erreformak bere bidea jarraitzen du Parisko batzar nagusietan. Dagoeneko senatariek lege proposamenaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte eta asteburuan gainera eztabaida bizia izan da. Hala ere punturik liskartzuena onartzeke dute, hau da, erretiro adina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Edonola ere, Elisabeth Borne lehen ministroak proposatutako pentsio erreforma haserrea piztu du herritar
elkarren artean, eta dagoeneko hainbat greba egin dituzte. Biharko gainera martxoaren 7 intersindikalak berriro greba deitu du iparraldean eta Frantziako lurralde osoan, eta sindikatuek dei egin dute lurralde osoa geldiarazteko. Parisko senatariek pentsio erreformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Asteburuan Parisko Batzar Nazionalean eztabaida bizia izan da, baina senatariek erabakitzeke dituzte oraindik beste kapitulu giltzarri batzuk. Esaterako erretiroa hartzeko adina 72 urtetik 74 pasatzea aldarrikatzen duen 7. artikulu hori. Edonola ere, martxoaren 12 arte luzatu daiteke auzia. Frantziako herritarrak baina pentsio erreformaren kontra kokatu dira. Urtarrilaren 19an protestak abiatu zituzten oso arrakastatsuak izan direnak eta indartuta jarraitzen dute halaber. Izan ere, herritarren 76ak gaitzesten du pentsio erreforma eta 71ak lanuzteen alde egin du. Bada, martxoaren 7 berriro greba eguna deitu du intersindikalak eta iparraldea eta Frantzia osoa geldiarazteko deia zabaldu dute sindikatuek. Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere Iruñean. Enpresa publikoetan, sektore pribatuko hitzarmen baten pean gaude eta horrek arazoak sortzen ditu, ez delako ongi egokitzen gure beharretara eta gure enpresa publikoak bezala dugun izaerara. Bai, orduan, uste dugu hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute, oinarrizko soldatak, aintzinikotasuna eta bar. Duela hilabete bat otsailaren 6an gauza bera aldarrikatzeko elkarretaratzea egin zuten parlamentuaren atean. Enpresa publikoa bagara asko, hemen Nafarroan, Nasertik, Egan, Intia, Trakasa, Nasubintza, etc. Bai. Nafarroako arlo publikoan bagara beste espaloi bat, bai. Gauza asko egiten ditugu, Nasubintza oso ezaguna da, Trakasa ezaguna da, Nasertik ere bai. Enpresa hauek guztiak badaude Corporación Pública Empresarial de Navarra, de Navarraren menpe, bai. Zepeni helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu. Hitzarmen propioa lortzeko bidean sindikatuek azaldu dutenez, pasaden legegintzaldian lan mahai permanente baten promesa jaso zuten, baina ez da bete eta momentu honetan negoziazioa guztiz blokeatuta dagoela azaldu dute. Beraz, pasaden martxoaren 3an ostiralean 4 orduko lanuztea egin zuten enpresa publikoko langileek eta Nafarroako parlamentuan egindako lan saio batean parte hartu zuten alderdi politikoen babesaren bila. 1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren. Kanpoaldean Espainiako polizia armatua itxaroten zegoen. Biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen. Izan ere, 5 langile erail zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, José Castillo eta Bienvenido Pereda, eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago, hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langileei, omenaldia egin zieten martxoaren 3an, Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan. Goizean sindikatuak bertaratu ziren. UGT, Komisiones Obreras eta LAB sindikatuek gaur egungo borrokak balioan jarri zituzten. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 57 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia baino begi bistago gelditzen da, ez? Bestalde alderdi politikoak martxoak 3ko plazara hurbildu ziren. Lore eskaintza egin zuten eta EH Bilduk ekitaldia antolatu zuen. Izan ere martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak parte hartu zuten. Baina ez dugu soka hori askatuko. Aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Gure estarrietan lotuta geratu zen korapilo hori deslotzen jarraituko dugu. Arratzaldean berriz zela LAB, Steilas eta ESK sindikatuek antolatu zuten manifestazioa, martxoak 3 elkartearekin batera.
Bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen leloa zuen manifestaziora milaka pertsona hurbildu ziren. Manifestazioak Gasteizko erdialdea zeharkatu zuen eta Maizeren kontzertuak amaiera eman zion Foru plazan. Zugeak gara abestia abestu zuen 1976ko Gasteizko greba prozesuan parte hartu zuten emakumeek omentzen duen kantuak hain zuzen ere. Bestalde, ertzaintzak 2 gazte atxilotu zituen mobilizazioen istiluak eragitea egotzita eta hainbat gazte identifikatu zituen. Gazte blokeak salatu duenez, gazteak Lakuako polizia etzera eraman zituzten eta ofiziozko den abokatua izendatzeko eskubidea urratu zieten. Bien bitartean urrunketa bere amaierara iristen. Eta guk gure mezua eta iruditegia eguneratu, moldatu genuen. Aro bat itxi nahian eta berri bat irudikatu nahian. Aktibazioa eta harremanak beharrezkoak izango direla erakutsiz. Ikur berria laueztara zabaltzen saiatu gara. Mapak kendu diogu, bai, baina geziei jarraitzen diogu. Honengatik eta askoz gehiagogatik, zorionak. Urte emankor eta paroa, bai presoen egoerari dagokionez, baina baita gure komunitateari dagokionez ere. Animo eta jarrai dezagun bidea eginez, denak etxean izan arte. Aitzitik, naturalki berdeak diren guneak industrializatu nahian dabiltza. Burujabetza energetikoaren izenean, enpresa handiek etekin gozea asetzeko. Transizio energetikoa egin beharreko lan bihurtu da, baina ez gaude edonola egiteko prest. Eraldaketa bide honetan, inguruneak eta bertatik bizimodua ateratzen duten baserritarrek ere, beste faktore guztien pareko garrantzia izan beharko lukete. Eredu diruzale suntsitzaile honen aurrean, garbi dugu gure mendiak ordezka ezinak eta ukiezinak direla. Arrazoiak anitzak ditugu beraz, herritarrek kaleak hartu eta aniztasunetik zentral eolikoen zein transizio ekologikoaren inguruan dugun posizioa instituzioen aurrean azaltzeko. Horregatik, dei egin nahi diegu eskualdeko herritar guztiei martxoak 18an, arratsaldeko 7etan Azpeitian, plaza nagusitik abiatuta, mendietan zentral eolikorik ez Lemapean egingo dugun manifestaziora. La montaña no viene, anda hacia ella,
las metas de recabar son las estrellas. Asteburuan Lilatoiaren 33. edizioa ospatu da inoizko parte hartze handienarekin. Iazko edizioan esaterako 5.000 emakume izan ziren lasterketan, aurten aldi 6.000 izan dira. Jaieguna izan da eta errebindikaziokoa ere bai. Giro zoragarriarekin eta parte hartzaileak animatuz egun eguzkitsua eta atsegina izan baitute. Martxoaren 8. atarian emakumeek berdintasunezko gizarte bat eraikitzen jarraitzeko duten gogoa erakutsi dute. Guztiek kamiseta morea jantzita lasterketa 10:00 hasi zuten. Eskubizikletako modalitatekoak atera ziren lehenengo eta jarraian korrikalariak. 5 kilometro aurretik Donostia zeharkatuz eta erdiguna morez jantziz. Aldarrikapenez betetako lasterketa da, baina badira lehiatzera doazen emakumeak ere. Aurten Nerea Egia donostiarra izan da lehena helmuga zeharkatzen, 17 minutu eta 45 segundoko denborarekin. Bigarren Maria Nabaskues izan da, eta hirugarren Itziar Ibarbia. Nola nahi ere oraingo honetan emaitzak bigarren planoan gelditzen dira, errebindikazioa eta jai giroa dira protagonista nagusiak emakumezkoen lasterketa honetan. Hain justu 1980ean Donostiako koordinadora feministak emakumentzat antolatu zuen 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa. Orduan ere aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa sendo eta ezaguna bihurtu da dagoeneko, emakume askorentzat kirolean lehen urratsak emateko erreferentzia bilakatuz. Atletico San Sebastian elkarteak antolatu du aurtengo edizioa ere, jada 8. baina bestalde 250 lagun aritu dira lanean, voluntario gisa, dortxalak eta kamisetak banatuz eta egunean bertan lanean. Egun borobila izan zuten Donostian igandean. Egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Eskerrak ematea datuz, horrezko pozarekin, eta ondurritasunarekin, baita ere. Beka bat, eman digute? Beka bat, gaur galdetzen zen ere, baina hori hona da? Bai, eta... Udalbiltza da, udalgintza, eta zera, artearen atea irikiko edo irikitzen duen udalgintza. Santelmo Museoak 90 berriak erakusketa ireki du 90. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 90 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da, ez bakarrik arte obrak, arte lanak baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja, momentu horretan, eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizik eta da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Beraien artean, eta, ulertuta
batizpat harreman hori, ez, beren arteko harremana. Ez da kolektibo bakarria desente talde, batizpat azaltze zauden Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpizu Maian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon dago Txamas, eta horrelakoak ez. Eta esan gaina kolektibo hauek ez zila bakarri gaina igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutenak. Zinbait jende bat garai hartako movimentukoin eta hor geure batzuk nahiko gertu bilinenak zauden ez dakit nola esan ekologiko kezka batzuk, generoa o feminismo kezka batzuk, ez dakit aldibidez soldaduzkakin hemen insumizio zea bat, ez? Bazoen baite movimentu horire, eta, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian Alto Sornosa itxizan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogako indikenel naiz dela 80. hamarkada igual gorro izan zehitzezun, ez? Hori oso zea izen dugu. Eta orduan, kreatibidade aldeti baita, ez di bakarrik artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak, ez? Disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita teknologikoki aldaketa bada ona, ez? Batez pasatzea analogikotik digitalea, baina horrek aukera berri batzuk emat ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa, ez? Kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala Nekane Aranburun, beak esate udala tesi kuratorialeo bezala, ez? Osea, da bere tesi bat eta tesi hortan kontatzeuna plasmatzea areto baten. Eta, egia da, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero toki batzutan, presentzia bat ez, Amsterdamen, Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago ez, bata besteakin. Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Marisa Barrena Larruzea, wikilaria, diozunez, wikilaria apala. Wikilaria apala, oinarrikoa, ez? Basikoa naiz. Oinarrikoa, baina oinarri horrekin azenolako eraiki duzuen, ez da makala induzuen ahalegina eta emaitza. Txiri-txiri, baina baliatzen duguna, kazetari gisa, aitortuko dizut, baliatzen dugula eta... Poste naiz. Eta oso tresna garrantzitsua eta uste baino akaso edapen gehiago daukala. Poste naiz, batzuetan hori izaten dugun zalantzetariko batez. Egiten dudanak, zerbaitareko balio ote du, niri personalki niri balio dit, baina pentsatzen dut, honi norbait interesatuko te zaio. Hori da, egunero neure buruari egiten diodan galdera, baina bueno. Ziur baietz. Noizti datorkizu Wikipediarekin harreman hau
pentsatzen dut, bueno, Wikipediak bere bilbidea egin du, baina zuri daukizunen, Marisak noiz hasi zuen, ez dakit, ibilbide honen hastapena, atarikoa, nondi dator? Beno, wikilari erabiltzaile zera, aspalditik ez da, erabiltzen nuen, konsultak egiteko, edo zein herritarrek bezala, baina 2018an, piztu zitzaidan, ez dakitez, bonbilezo, 2018an ikusi nuen sare sozialetan Mentxu Ramilo Gasteiztarra jarri zuen tuit bat, ez? Mezu bat jarrizten zuen. Editatona bat antolatu dut Euskal Unibertsitatean, Leioan, idazleak biztaratzeko. Eta pentsan, ideia honea daukan emakume honek pentsatu nuen. Eta orduan hasi nintzen horrei bueltaka, horri jarraipena egiten, egia esateko Mentxuren jarraitzaile egin nintzen sare sozialetan, eta jarraitu nuen pizkatxo bat, eta hor neukan buruan, ez? Esan nuen, guk egingo bagenu olakon bat, edo nik zerbait honetaz egingo banu, eta parte hartzen dudan emakume elkartean, Andereak emakume elkartean plateatu nuen, aizu begira ze ideia aukita, hemendik eta batek esan zuen, bideia hona da, guk ere egingo bagenu, eta hor hasi nintzen bueltaka. Eta 2018ko urtea amaitu orduko, gure gabezia guztiekin argitaratu genuen, edo editatu genuen lehenengo biografia. Eta hor hasi zen dena, ez? Eta, bueno... Hor, Marisa, galdetu nahi nizuna, ze akaso Mentxuren aipatu duzu, baina ziur askok Mentxuren, txioa edo kasua edo zer da, zerke eman zizun alako arreta edo behintzat alako gogoa piztu esan ez, hau bideratu barra dago, ekarpen bat egin barra dago. Berak horre ipatzen zuen, edo berari egin nion jarraipenean ikusten nuen horrek ematen zuela aukera emakumeak biztaratzeko. Emakume esanguratsuak biztaratzeko. Kaso horretan idazleak izan ziren, baina ni pentsatu nuen, idazleak ez beste batzuk ere biztaratzeko aukera izango dugu hemendik, ez? Baina Mentxuk berak publikatzen zituen Wikipedian, ala hor zerbait detektatu zuen berak? Hor gehien bat, berak egiten zuena izan zen, taldeak sortzen zituela ikusi nuen. Eta Wikiemakumeak sarea osatu zuela edo sortzen ari zela. Eta berak esaten zuen, bere lehenengo ekarpena, lehenengo artikuloa ezabatu egin ziotela, kontatzen zuen. Eta hortik sortu zitzaiola pizka bat, ez dakit ez. Eta zergatik ezabatu zioten, zer pasa zitzaion? Pasatu zen, batzuetan gertatzen dena ez. Ez jakintasunetik abiatzen garenean, ausardi esan arren, agian ez dugula egiten behar bezain ondo, edo behar bezain txukuna edo ornitua, ez. Wikipedian editatzeko beti behar dira erreferentziak. Ezin dugu artikulu bat idatzi beste barik, ez da? Erreferentzia behar dira, erreferentzia fidagarriak, eta hori egiten ez badugu behar bezala, suerta daiteke ezabatzea. Esan behar da, Euskal Wikipedian nahiko konpliziak izaten direla, gainbegiratzen duteneak, eta orduan ez segula olakorik hartatzen normalean. Abiso bat jartzen digute, eta orduan saiatzen gara hobetzen. Baina, gaztelaniako Wikipedian antza zorrotzago jokatzen dute, eta berari ezabatu egin zioten. Orduan, hasi zen hor, bera bueltaka, zer gertatzen dago, eta bera jaso zuen mezua, gero kontatu digutenez, izan da, emakumeak antolatu beharra dugu, ez? Bestela, irentzi egingo gaitu honek, ez? Zer ikusia zeukan argitaratzailea emakumea izatea, autorea, izan zitekeen? Ez dakit. Ez dago garbi, ez da? Ez dago garbi, baina... Baina berak hortik atera zuen ondorioa, esan ez, hemen gehiago aritu behar dugu, ez da? Hemen gehiago behar da, eta antolatu beharra dugu. Eta hortik sortu zuen berak wiki emakumeok. Estatu mailan badaude beste batzuk, Wikidonez, eta badaude beste tokietan ere, emakumeak antolatuta, ez da? Holan hasi nintzen, eta holan hasi eta azkenean engantzatu egin naiz, hasi nintzen horrekin, eta arrezkero engantzatuta jarraitzen dut. Esan genezake, erretiro oso aktiboa daukazula. Bueno, bai. Pentsatuko zenuen alako, ez dakit, ariketan buru belarri arituko zinenik, duela hamarkada batzuk, zure burua, ez? Ez, bueno, erretiroa baino ni jubilatua nagoela esaten dut, ez? Eta ez dudala erretiratu nahi, jarraitu nahi dudala martxan, osasunak laguntzen didan arte, ez da? Hori esaten dut, eta hori pentsatzen dut. Ez nuen pentsatu horrelakorik, egia esan, lanean zaudenean, badakizu, lana daukazu buruan, eta hori egin beharra, baina beti pentsatzen, erretiratu ondoren zerrez. Eta etxean ere batzuetan esaten zioten, eta erretiratzen zarean zer egingo duzu egun osoan, ez?
Eta, bueno, ni beti esaten, ni naiz bizitzan inoiz aspertu, beti bilatu dute zeregina, edo beti irten zait zereginen bat, naiz aspertzen den pertsona haietakoa. Eta horren pentsatzen nuen, batez ere euskara arlokara zerbait egitea, ezta? Ez dakit irakurle taldeak dinamizatzea, edo, ez dakit idazten dituen ordurako, ez dakit iritsi artikuluak eta pentsatzen agian, pizka gehiago dedikatuko diot horri, edo txukunagoak egingo ditut, edo. Holakoan euskan buruan, baina gero, irten zitzaidan hau bidera, eta pentsatuen, hementxe daukat aukera, idazteko, eta feminismoa edo, nire helburua feminismoaren aldetik ere zelanbait betetzeko, eta, hori izan da, besteak baztertu barik, baina ez nuen irudikatzen honetan. Edo nolare, epatzen duzunaren arira, oraingo jarduna edo eta konpromisoa, bada, orain arteko induzun ibilbidearekin logikan di joan zerbait. Nola, zein identifikatzen dituzu zure esparruak? Feminismoa beti izan da zure esparrua? Euskal gintza gehiago? Non kokatzen duzu? Nik biak ditut, nik helburu biak ditut. Aspalditik, euskara militantea naiz 20 urte nituenetik edo, eta emakume feminista naiz uste dut txikitatik, gaztetxotatik naiz feminista uste dut. Eta beste gauza bada, militantzia bai ala ez, ezta? Baina, orduan, biak lotzeko aukera ematen didan esparru bada, eta, gustora diardut horretan, ezta? Zentzu horretan, egia da aipatu duzu guikilaria apala, baina nik uste dut neko ardura bat baduzula. Ez diote aginte ardura bat, baina ardura bat ikusten delako sarea geroza zabalagoa dela, zuen esperientziaren berri ematera basoazte beste tokietara, beste emakumea azaltzera, iruditzen zait badela, ez? Eta grin hori ere badaukazue edatzeko eta behintzat konpromiso hartu nahi duenari erakusteko eta aukera emateko. Bai, nik uste dut egiten denaren berri ematea be garrantzitsua dela, ez jentea jakin dezan, ze azken baten neu ere hortik zaretik eta enteratu nintzen, edo jakin nuen hau zegoela, eta guk egiten dugunaren berri ematea be garrantzitsua dela iruditzen zait. Ez alako medaila jartzeko ez da, baina bai beste jenteak ere jakin dezan, ez? Eta orduan bai, gogoan dut, esate baterako errenderian, intzen alako jardunaldi, solasaldi ezberdina zeuden, eta tartean zuek ere bazineten. Bai, eta emakume horiek, antolatzaile horiek, nirekin ezagutu ninduten sarearen bidez, ez? Eta orduan, horregatik egunero jartzen ditut, bai efemerideak, gaurko egunez jaio direnak edo hil diren emakumeanak, Euskal Herrikoak, Euskal Herritik kanpokoak ere, gizonen bat ere jartzen dut, erreferentea den gizonen bat, baina normalean nire helburua da emakumeak biztaratzea. Eta ardura hori hartzen dut, baina ez da nahi dut ardura bat, orain hau egin behar dut, ez? Eta esaten dut askotan, ez? Inork agintzen ez idalako egiten dut. Eta, lehen esan dudan, ez da, gero horrek balio du, ez du balio, pentsatzen dut, norbait pentsa baliagarria izango da, eta, pentsa neuretzat bada, baliagarria, ze hori egiten dudan bitartean, batzutan birpasatu ere egiten ditut biografiak, eta gero, jasotzen ditut, behin baino gehiagotan, sarean erantzunak ere, ez da, beste datoren bat gehitzen duela norbaitek, edo zuzenketaren bat proposatzen duela, eta horren hori zelanbait aberazgarria da. Eta zuk aipatu duzun hori, gero ematen ditu aukera, toki askotatik deitzen digute, aurkezpenak egiteko, eskoletatik batzutan, edo institutoetatik, edo emakume taldetatik, edo kontaktu egiten duzu norbaitekin, nik ere niri ere gustatuko litzaidak egitea horrelakoren bat, zaila da, horrelako galderak pribatutik egiten dituzte, eta, ardura hori hartzen dut, ardura edo, ez dakit, ardura den, baina... Bai, ardura eta konpromisoa, zentzu horretan aipatzen izun. Gainera, errenderiako, jardunaldi edo egun horietan, digitalizazioarekin lotutako bazen emakume sortzaileak, ikusentzunezkoetan bazabiltzanak, bestela ere experimentatzen, nahiko gauza garaikideetan bazabiltzanak, eta oso interesgarri iruditu zitzaidan, Wikipedia hori euskaraz, baina emakumen erreferentzialtasun horretatik ere heltzea, ezta? Ez pixka bat ikuskere digital honetan, nun gaude, ezta? Bai. Pentsatzen dut, azkenen batean, sare sozialetan aipatzen duzu, ez?
jari hori egia etengabekoa da, zure Twitter kontuan sartu ezkero edota, ez? Facebooka ere baliatzen duzu, baina Twitter kontua hemeroteka oso interesgarria da horretarako. Bai, Twitter kontua hori arretaz egiten dut egia esan. Egunero egiten dut arretaz eta gustora, ez? Eta Facebook ere egiten dut, baina gero gainera aukera izaten dut esate baterako biografiaren bat sortzen dudanean, ez da zertan, baina ni gustatzen zaite hor agertzen den pertsonari behintzat jakinaraztea hau egin dut, ez? Eta zer deritzozu galdetzea behintzat, ez? Eta, horregaitik erabiltzen ditut bide biak, ez? Bai Facebooken eta bai Twitterra. Besterik hor mugatzen da nire sare sozialetarako ibilbidea egia esan. Bai, gaur egun zaila dela Instagrama, TikToka, guztian egoteak denbora eskatzen du eta, ikasta ere, bai, nin neuk ere, ez dakit oraindik orain, nola baliatu behar bezala Instagrama, TikToka. Esaten diote batzutan, gazteak ez da beste leku batzuetan ibiltzen dira, bai, baina nitza, enaiz gaztea, atzogoizekoa enaiz, eta momentu zoiekin nahikoa daukat. Eta gainera ez dute egun oso horretan eman nahi. Nahiko izetan egiten dut hori, eta gauetan birpasa egiten dut, pizkatxo bat, erantzunik egon den, eta batez ere gustatzen zait, norbaitek zerbait aipatu badu, edo daturen bat gehitu badu, esatea, eskerrak ematea behintzat, eta gero horrian gehitzea datu hori, ez? Hori ez da estrategia txarra, goizetan ez, arranke hori, eta egunari ez bukaera eman, baina ez zibili sare sozialen menpez, da? Ez. Gaitz handia daukagu, ez da gaur egun? Gainera, egunak ere orduak mugatua dauzka, ez? Eta nahiago dut denbora bat horrei dedikatu, baina gero beste bat, Wikipedia elikatzea dedikatu, ez da? Horrek denbora ematen du, denbora behar da. Hor galdetu nahi nizuna zen, Mariska, Durangaldea zariara, baina emakume wikilariak, ezagit, mapari begiratuta, non aurki ditzakegu? Euskal Herrian, non daude emakume wikilariak? Digitalki badakigu, toki guztietan, baina hortxe zaudetela. Bai, emakume wikilaria, ni Durangoko taldea nago batez ere, eta hor nago buru belarri ez da, baina gero emakume wikilariak gu baino lehen badaude Gasteizen, beren aipatu duen Mentxuk Gasteizen sortu zuen bere taldea, nahiko aktibo samarra da, Etxebarrin ere badago beste talde bat, unibertsitatean esan dudan bezala badago beste talde bat, Irunen ere hor badabiltza zerbait egiten, eta gero gertatzen dena wikemakumeok esaten dugunean, badaude wikemakumeak euskeraz editatzen dutenak eta gaztelaniaz editatzen dutenak. Gure kasuan euskeraz editatzen dugu, eta gero gure inguruan edo euskal wikilarien inguruan, edo wikemakume euskaldunen inguruan, badago talde bat orain Oiartzunen, aktiboa, eta horiekin sare sozialen bidez egin dugu kontaktua, eta hori da pozgarria da ez, eta jadanik 20 gora Oiartzuar wikipediatu dituzte, eta, gero badago beste talde batxo bat, arratian ere, ez hain handia, baina, horiek horrengoz herrikoak. Hor, Marisa, noizbait, edo telematikoki baldin bada ere, noizbait elkar batu zarete denak? Denok ez gara. Bazkariren bat, ez dakit, edo ideia hori badago nonbait? Durangoko azoka aprobetxatuz, egin genuen alako, denok ez, lehenengo Baskaria pentsatu genuen, baina batek alzuela, ez zuela, bakizu, emakumea badaukagu motxila bat, ez, zaintzaren motxila. Eta orduan, motxila hori neko astuna da, eta batzuetan horrek ez digu guztien, nahiko genuken guztia egiten, ez? Baina, hala ere, jarri genuen Baskaria. Baina gero, Baskarian denok ezin genuela bildu, denok dinote, gehien ogoten garen elkarrekin. Baina gero esan, besarkada jarriko dugu. Zeran jarriko dugu, azokaren atean besarkada, eta gero Baskari alduenak, eta horrela egin genuen, eta oso polita izan zen. Denok ez ginen bildu, baina bildu ginen oso ondo pasatu genuen, eta hor energia sortzen da, eta aizpatasuna sortzen da. Hori da, igual, gauzarik ederrena. Bai, hori izan nahi nizun, zer den, digitalki jarduten duzuen emakumeok, ez? Bintzate, azoka atarian elkartu besarkada emateko.
Hori, ez da nola zen izan albiste edo titular nagusienetariko bat, ez? Baina polita izan zen, ez? Bapateko gauza dira, eta gero, azokare aipatu dugula, azokak eman digu aukera bere, Wikipediaratu ditugun emakume batzuk ezagutzeko zuzenean, ez? Eta besarkatzeko hori ere edarra da. Bueno, niri behintzate... Bai, horrela azalduta gainera, ondo irudikatzen dugu. Galdetu nahi nizuna zen, baina dagoeneko erantzuten hasia zara. Guzti honekin azken batean, urratutako bide hau, arau asko nolabait gainditu, zakit hausi, gainditu, edo ohitura on batzuk ezartzeko aukera ere bidea bada, betegarria, aipatzen ari zara ez da, hola bizi duzu? Bai, betegarria da. Eta gero, ikusten duzunean, jarri duzune aletxo hori, ez da? Azten dela, hori ere polita da. Eta, bueno, esan dudan bezala, beste herrietan sortzen direnak, deitzen digutenean, joaten garenean sortzen den, hori giro hori, eta batez be, talde lanaren giroa, ez da? Talde lanaren eta horre presiori gabe egiten dugu alde batetik. Presiori gabe, prisari gabe, nahi dugulako esan dudan bezala, baina ilusioz egiten dugu, eta hori da ederra, ez? Presari gabe, ilusioz, hori kalitatearen definizio bat bada, hori berme bat bada, gauzak ondo inalizateko, lehen atarikoan aipatu duzu, ez? Akaso Wikipedia baten batzuk usteko dute, bueno, izan daitekela ala moduz betetako zerbait, eta aldiz, baditu, ez? Jarribideak, zorroztasuna, ez? Bere metodo zientifikoa, ez? Esan dezagun. Bai, hori askotan entzuten esaten dute kalean, ez da? Baina hor bilerro baino ez daude batzuetan, eta hori esaten dutenei beti esaten digu, bai, egia da, orduan, zer behar dugu? Wikilari gehiago behar ditugu, borondatezko lana egiteko presagoen jende gehiago behar dugu, borondatez egiten dugu, eta, bueno, guk pres gaude, deitzen diguten tokietara joateko, azaltzen, dakiguna azaltzen, irakasten, eta orduan, bueno, kritiko hile jasotzen ditugu, eta, bueno, pres gaude, eta denon artean egin dezagun, ez? Hor, belaunaldi dagokienean parte hartzen nola ze puntutan dago? Bueno, belaunaldiena galdera ona da, ez? Bueno, zer gertatzen da, ez? Wikilari asko nagusia gara, jubilatuak gara. Jubilatuak zer daukagu, ez? Jubilatuak alde batetik badugu, ez dakit, adinkeria jasaten dugu, ez? Gizarteak badauka ohitura bat jubilatu zara, bakito, ez? Erretiratua esateko. Bazterrean usteko, ez da? Bazterrean usteko. Baina jubilatu badugu alde batetik askok eta askok formazio akademikoa dugu, esperientzia dugu bizitzan, urte asko bizi izan dugulako eta egoera asko, eta edo badaukagu denbora. Ez dugu fitxatzen. Ez dugu lanean geunden moduan fitxatzu beharrik edo orduak bete beharrik. Orduan, badaukagu denbora gehiago honetara dedikatzeko. Egia da, astirogo egiten dugula dena, baina denbora gehiago dugunez, zerbait ateratzen dugu aurrera, ez? Eta, belaunaldi gurean, gure kasuan, gure taldean kasuan, belaunaldi guztietakoa gaude, baina jubilatua gara gehiengoa. Eta asko eta asko irakaskuntzatik gatozanak. Eta zergatia, irakaskuntzan beste lanbideetan bezuposatzen du, irakaskuntzan argi ikusten da erreferenteen gabezia, ez da? Ze erreferente daukate gure liburuet gutxi, erreferente emakumeak, mila beti gizonezkoa dira, ez? Azterketetan zer agertzen da, gizonezkoa dira referenteak, ia beti agertzen direnak, protagonistak. Orduan, batzutan, horregatik, agian, ikusi dugulako gabezia hori testuetan, edo zein materialetan, arreta berezia edo interes berezia daukagu horretan. Ahalduntze bat? Ahalduntze bat, dudabarik, bai. Ni maestraen alaba naiz, eta amari noiz edo noiz esan dut aizu ama, baina zuk wikilaria izan barko zenuk, eta baina zu lanean jarren nauzu berriz, eta, bueno, bai, dera batera, bai, ez? Aktibo izatearen alduntze hori, ez? Behar adinakoa behar delako, ez da? Bai, aktibo egotearen zer hori, plus hori badauka honek, ez da? Eta lehen esan dudana, ez daukagu presarik, ez daukagu presiorik,
Eta esperientzia, ez? Eta esperientzia horrek balio digut. Esperientzia eta ezagutza. Ezagutza, bai. Aurregatik. Nola izan leike gizarte bat osasuntxu, ez? Esperientzia eta bizipen handiena duena bazterren uzten duena, ez da? Baina adinkeria hori badago gizartean, ez? Jubilatu, ez? Ni eskola batera joan nintzenean, entzun nuen basabidean, ez? Ez da zer espero zuten, nor espero zuten, edo nolako wikilari espero zuten, eta entzun nuen, ez? Emakume zaharra hori da wikilaria, ez? Eta, hola, ez, bani emakume zaharra naiz, eta wikilaria naiz, ez? Baina hori daukat, abantaila daukat, eta Wikipedian aritzen diren gazteek, ni baino askarrago egiten dute, dudabarik, askarrago egiten dute, hobeto ikusten dutelako, askarrago mugitzen direlako, baina denbora gutxiago daukate, orduan Bueno, eta kaso ere, jakintza edo ezagutzak abiadura ematen du beste zentzu batean, ez? Beste zentzu batean, Kuantitatiboa eta kualitatiboa, ez? Beti ere presaka bizi garen gizarte honetan, ez? Bai. Zentzu horretan, humorez aipatu duzu, ez? Wiki emakumen esperientzia edo Wikipediako jardunaldi bat, ez, ikasleekin, eta adineko emakume izatearen, sorpresa hori, humorez aipatu duzu, baina tira, izan daiteke, alako, disgustoa, edo, tristura eragin dezaken, reakzio bat, zentzu horretan baduzu momenturik, ezakite, gogoratzen duzuna gazi gozoa izan delako, edo humorez aipatu duzu, baina badago ezagik sare sozial, edo Wikipediaren parte hartze honetan, badago zerbait eragin dizuna eta gogoratzen duzuna, gazi gozo izan delako? Sare sozialetan, gabiltzanok badakigu, ez da, sarritan gustokoak ez diren erantzune jasotzen ditugu. Gehienetan, egia esan, ni sare sozialetan nahiko eroso ibiltzen naiz, enaiz asko bustitzen denetarikoa berezta, gehien bat jartzen ditute zerrak efemerideak, eta baina batzuetan gauza desatseginak agertzen dira. Eta hasieran pizkatik erantzuten nien, ez? Baina gero, denbora galtzerik ez dago, zertarako galduko denbora eztabaida antzuetan, ez? Horra agertzen dena batez ere izaten da argudioa baino izaten da erasoa. Edo, nik hola bizi dut, ez? Ordan hor paso egiten dut, eta urrengoan jarraituko du nire bidea momentu honetan badakite zein den, emakumeak biztaratzea da, euskara bultzatzea, eta horre ekingo dio, eta horre eztabaida horietan sartu barik, ez? Baina desatseginak entzun edo irakurtzen dira, ez? Baina, bestelakoak gehiago direnez, aurrera. Bueno, baina, tira, bada aintzat hartzekoa, jarduna geroz eta aktiboagoa. Eta gainera, ez? Kualitatiboki pisua duen, ez? Edukiarekin aritzerakoan, zer nola jaso daitezken alako erasoak. Jazarpena, erasoa, markajeak, askotan trolak dira gainera, beste izen batzurekin, batzutan izen propioz, baina bada, ez? Eta gizonezkoen erasoak dira azken batean. Gizonezkoen dira, bai, edo batzutan esaten, zergatik jartzen dituzu beti emakumeak, ez? Zergatik ez dituzu gizonak jartzen? Zer daukazu gizonen aurka, ez da? Lehen esaten nion, ez? Gizonen aurka ez daukate zer, eta baina orain ez dut jaramoni pegita, hor konpon jarraitu ezazu zure bidea, eta denbora galtze bada, eta lehen esan dudana, gainera ez dute argudiatzen, ez? Normalean eraso, agresibitate bat agertzen da, eta izango balitz argudio bat, jarrituko nuke, baina agresibitate horreri aurka egiteko, nik ez daukat denbora horretarako. Bai, emakume aldunduak, arriskutzat edo, ez? Bai. Bukatzeko, ala ere, hori zoritxarrez egunerokoaren parte denez, alde itxusi hori, emakumeok sare sozialetan jasaten duguna, bizitzako gainerako esparruetan bezalaxe, baina sare sozialetan hortxe registratuta geratzen da. Errazagoa da, ez? Zerbait desegokia, iraintzea, edo balioak entzea, ez? Errazagoa zaila askori, anonimotasunetik gainera, ez? Baina guazen beste aldetik heltzera eta pixka bat gaurko hizketaldia ez, bukaera partean jartzeko. Guzti honek
ze zapore uzen dizu egunerokotasuna, nola sentitzen zera? Wiki emakume izan da, Euskarazko Wikipedian olako ekarpena eginez, sare sozialetan emakumek erreferente eginez, egia da azkenean, plataforma anitzen sistema bat dela hau. Wikipedian edukia bertan argitaratu bai, baina gero sare sozialetan ez, 11 kanal, 11 bide ditu horretarako, ze esperientzia, ze zapore usten du honek? Orokorrean ona, ez? Lagun asko egin ditut sare sozialetan, eta gero horiek lehen aipatu dut, zuzenean ezagutzea ikaragarri, posgarria da. Eta gero kontaktu asko ere, ez? Horren bidez kontaktu asko. Eta gero batzuetan, ez dakit, ez? Halako pertsona bereziak aurkitzea, ez? Bereziak asko, baina bat aipatzearren, Jaengo emakume baten, idazle baten biografia euskeratu nuen, eta jarri nuen sarean, ohiko moduan, eta berak erantzun egin zidan, eta esan zidan, gaztelaniaz idatzi zuen, jakina, hau posa espini zuen, eta esaten zuen hizkuntza zahar honetan nire biografia ikustea, hau posa berriro, ez? Berea gaztelaniaz baino zegoen momentu horretan. Eta esan zuen, Grezia klasikora itzultzea baino ilusio handiago egin dit hizkuntza zahar honetan nire biografia ikusteak. Eta, balako postasun handia hartu nuen, eta are gehiago... Nor da idazlea? Izena gogoan duzu? Bai, ezin dute ahaztu izen hori. Pilar Belber da, Pilar Belber feminista, eta gainera bera jarraitzailea da, nire jarraitzailea da Twitterren, neu ere bere jarraitzailea naiz, eta batzutan erantzun egiten ditu gainera, ipintzen ditu danean, komentario egiten du, eta gero pribatutik esaten du bendito traductor jartzen du, eta esaten du, zuk idazten duzun guztia, idazten ditu, interesatzen zaitan guztia, itzultzen dit itzultzaileak, ez da? Eta, hori, posgarria da, gero batzutan pentsatzen duzu, hemengo jendeak, gure ingurukoak ez duela ulertzen zer jartzen duzun. Eta Jaengo emakume horrek, Andaluziatik, gai da jarraitzeko eta gai gara, komunikatzeko. Mundu digitalak tresna horiek eskaintzen dituelako, ez? Azken batean gogoan dago, ez? Tarteare bai, denbora ere bai, baina gogoa. Gogoa eta gero, nik feminista daen aldetik, bera miresten dut, ez? Baina gero gainera, hizkuntzarekiko erakutsi zuen errespetuak unkitu ninduen, ez? Errespetua eta miresmena, ez? Esatea, eta ez bakarrik momentu horretan, gero jarraitu egiten duela, batzuetan jartzen ditudanak atsegin dute jartzen, eta gero batzuetan komentatzen, ez? Hori dira gauza ederrak, politak. Esan genezake, Wikipediaren esperientzia honetan, emakume wikilariak, muga gainditzeko ere, balio duela, gaur gaurkoz, eta hala izan dadila. Eta aizpatasun hori elikatzeko, ez da? Mundu digital zabal infinito honetan. Bai. Aizpatasun, bestakit, nire zate oso garrantzitsua da. Eta gero, talelanean aritzea lehiatu barik, ez? Elkarrekin ez dugula lehia hori. Hombre, badauzkagu erronkak, ez? Ni erronka salea naiz, eta erronka beti jartzen ditugu, ez da? 2023-ako, ea Durangar keltzen garen, 3.000 biografiatara, ez da? Baina gure artean ez dugu lehia hori egiten, ez? Denon artean ia heltzen garen horretara. Eta hori da niretzat polita, ez? Edo ea datorren urterako, martxoaren 8-rako, heltzen garen 125-era, ez? Gure presentzia 125-koa den, gure dinot emakumeen presentzia, ez da ez Durangarrena, emakumeen presentzia. Eta hori, ez dakit, horrek ematen du jarraitzeko gogoa, eta gero, esan dudan moduan, gure taldea irekia da. Neko disiplinatua gara, ostiralero biltzen gara, Gabonetan eta udan oporrak hartzen ditugu, baina... Oso ondo egin da. Baina etxetik jarraitzen dugu, ez pentsa, etxetik beti jarraitzen dugu. Ia eguneroko lana da. Eta presiori gabea,
Gure taldeak gizonei irekia da, nahiz dago emakumeok izena daraman, gizonak zabali dute atea, beti ere helburuarekin bat badatoz, ontzat hartzen dugu eta eskertzen dugu gainera, ez. Eta gero inguruan ere sortzen da giro hori, ez. Eta ez dakit zara esan. Gustatu zait, pixkat aipatzen zenuena erronken artean, eta hain horrekin bukatzeko, ze oso bukaera ona du. Martxoari begira, datorren martxoak 8ari begira, zein da Wiki emakumeen erronka? Bueno, gurea behintzat, Durangarronera 3.000 biografia, eta hori... Eta zenbatekoetan, eunekoetan? Zenbatekoetan, bueno, orain 13.600 gaude, orduan 14.000 bai, heldu behar dugu gutxienez. Ez da marka makala, Bai. Aipatu duzu 25 heltze hori. Bai. Badu horrek esan nahi bat, ez da? 25 heltzea? Bai, kontuan hartuz, 2017an 13an geundela. Orduan, bueno, esan dut hasieran, ez, txiri guazela, ito barik, baina etain barik, eta orduan, bueno, 25 nik uste dut denon artean helduko garela, ez? Bueno, hori da Euskal Wikilaria, euskeraz, esan dut gero, lehen aipatu dudan bezala, wikemakumea badaude, gaztelaniaz lan egiten dutena, lan handi egiten dutena, baina, bueno, nire kasuan, edo gure kasuan, euskerazko Wikipedian gaude, eta, bueno, Euskal Wikilari elkartean ere parteide gara, eta hortik ere, jasotzen dugu, bai laguntza eta bai akuilua batzuetan, ez? Horrekin geratuko gara, Marisa Barna Larruzea, emakume wikilaria, 125 hori erronka gisa izan da, bueno, martxoan ere izango dugu berri gehiago, zer modu zoazten. Eta, bueno, eskerrak gure aldetik, egia da. Gainerako, ez dakit, kazetari, zein irakaskuntzan, nik ustut oso lan transversala, zehar lerroa erabatekoa zaretela, eta asko garela zuek egindako lanarekin, lan egiteko aukera daukagunak, beraz, eskerrak gure hori aldetik entzun ere. da, etxera joan bezain laster, hasiko naiz berriro Wikipedian jarraituko dut esan nahi dut. Eskerrik asko, Marisa. Eskerrik asko. Hau garbi, Pantera. Nire anaiak ekarrizun kaseta etxea, eta izan zen revoluzio brutala, gauza berri bat, izan zen beste mundu berri bat irikizin, eta metal munduan nago gehien bat igual behaiagatik. Sepulturaren roots. Izan da baita ere gauza autentikoa, gauza originala, hango timbal brasildar horiek metalarekin nahaztuta, eta izan zen guretzako baita ere, wow, zer da hau, ez da, eta pixkat guretzako erreferenteak izan dianak. Akoratzen naiz, aitak txikitan nola jartzen zigun igande goizetan batez ere, Beethovenen 5. sinfonia, eta rekuerduagatik batez ere, eta, bueno, gero kanta obra maestra bat izanagatik, hoxe. Aukeratu duten kantua edo letra izan da, duten askatu korapiloa diskotik, oker kantua, iruditzen zait dela kriston originala, kriston komplexua, bere sinpletasunian, eta esaten duna da, zuzena ez da bil ondo, okerrak ondo bagabiltza, eta ez gabiltz oker. Aukeratu dut Ton Morello, Retxagez de Machineko gitarista, kriston gitarista, baita ere mundua dantzan jarri duen pertsona bat, eta lagadizkegunak